Gure Belen honetan, ze buruko minak. Belen kontuak guretzat ez dira jakinak, eta holtzan zein dira ama birjinak, hortan egiten ditut nere aleginak. Ni kameiua eta hiru erreginak. Ni kameiua eta hiru erreginak. Beraz gure Belena nahiko berezia. Momentuz hiruk degu tronu gabezia, Ta ingurun izan partez erdian esia. Bihar Santa Mazdela nere profezia. Guk ez genuen egin jon katekesia. Guk ez genuen egin jon katekesia. igual zure garaian horixe zan lege. 19 mende horietan bere zapaizek botere. Nik egin nuen baina ez otoitz ez fede. Baina mende hortan ere jon bezen mende. Izan ez enun izan bataiorik ere.